bai, gauza bat, hilko zera gazte. Bai. Frena! Bai. Liburuak dira zerbait irakurtzeko intimitatean. Lasaitasun, en plan, oh, ditutu goi dinotu. Artuko, lasai, xerik ona, zengo etu. Paka. Bai, da, zure momentua. Bai. Na honean, zuekin azturatzen, nahi? Zuekin liburu iburuz hitz egitea pozik jartzen hau, tagun azturatzen, nahi? Iru liburu ekarritut, bueno, bai, ze, ez, ez, ekarritut bi liburu eta beste idazle bat. Lehenengo hasiko naiz bertatik jasone osorroren arrakastarik. Ez da, eleberria, hau da saiakera bat. Bale. Bale, zertaz joa. Itxoin, azaldu zezu bazpare ez dazen saiakera. Bueno. Igual jartzen ezu konpromezu batean, eh? Kontua da, esan ere, tipologia asko duela, aurrek urteko atalean egun ginen ari zitzoiten komiki bruz, fikzioa ere landu dugu, eta hau da, zerbe berria. Hau da, ez fikzioa. Bueno, egia esan dago, elkarrizketetan oinarritua, arrakasta eukituten amaika euskaldunei, elkarrizketa. Eta gero elkarrizketa horiek transkribatzen ditu eta pixkat gaiekin eta hemen txertatzen ditu. Eta badakit, badakit, zaudetela zeintzuk izango dira hamaika arrakastatxo horiek. Bale. Goazen ikustea ber asmatu ditun arrakasta duten edo ez. Ingo dugu gauza itxosi bat. Jungo nahi zizenak esaten eta zuek batetik amarera esan, bale, arrakasta du bost. Bale, oso ondo iruditzen. Bai? Oira, bale. Lehenengoa. Itxoin. Bai. Euskeraz egiten duten euskalduna dira? Bai. Bale. Horren, esan nahi, mugatzen dulako, ze... Bai, bai. Badira arrakasta kanpoan izan... Internazionalagoak. Edo Espainian arrakasta izan duten, jaiotzez, euskaldunak diren pertsonaia bai. Jakin Dolores, batzuk. Dolores Redondo. Bai, edo, eske, ba, esan, ez dakit zer gertatzen den gaur Telecincorekin, baina Emma García ekin egon. Ah, ez dago. Ez Emma García gutea. Egon liteke, egon liteke. O sea, ni, baizu. Bueno, berez, vale. Interesgarri erutzen zait. Vale. Lehenengoa, Jose bai. Maria Agirretxe. Bai, hombre, porrotx. Bai, bai, ez... Guazen mugatzera, zenbakia. Ah, vale. Jose Maria Agirretxe, como tal, pertsona ez da arrakastatxoa izan. Ez de hecho, kaletikan ikusten zute, igual ez duzu rekonozitzen. Hau da, porrotx mundu guztiak... Josuz. Porrotx... Emozioak, emozioak. Porrotx mundu guztiak ezagutzen du. Jose Maria Agirretxeri elkarrizketa bada, nik bost batean jarriko dut. Wow! Ni... Porrotx bada, amar. Gertzen? Ja. Claro, baina, arrakasta dukin duna ez da izan porrotx. Arrazoi duzu, bale. Berriro atzera noa. Ba, bai iruditzen zait arrakastatxoa izan den pertsona bat orokorrean. Vale. Vale. Bueno, itxoin, eske zer da arrakasta. Ah, claro, hor sartzen da ere, bai. Esan nahi dut, imagina, eukidituzu zailtasun pilo bat arrakasta eukitzeko, baina oso famatua zea. Baina ez duzu arrakasta ekonomiko euki. Hori arrakastatxoa izatea da. Hau da, Gorka Urbizu uste dezute aberatsa dela. Bueno, berriro. Ba, Gorka Urbizura sartzen gara. Bueno. Erantzun horiek guztiak hausnartzen dira liburu honetan. Interesgarria da, eh? Ze, klaro, bakoitzaren zate arrakasta ere desberdina da. Bai, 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 bai. Hori hola da. Baina, hemen daudena dira arrakasta soziala euki dutenak, ez? Hau da, famatua diren pertsonak. Bueno, nik baten bat, bueno, guazen aurrera, venga, guazen aurrera. Vale. Jose Maria Agirretxe. Josu ondo. Eneko Atxa. Sukaldaria. Azur mendi jatetxeko sukaldaria. Claro, da esparru bat ez degula kontrolatzen igual. Ja, baina guazen esatea Iru Izar Michelin ditula. Bai, lazo bete emez. Bale, Iru Izar Michelin bueno, ditu. Bueno, bat duna rekastatzen. Bai. Izaro Andres. Bai. Bueno, bai, dono, osea... Bueno, Arkaizkano. Ba, bai. Tia, baina dena dira, ba, bai. Niretzat Arkaizkano bai, ze, igual esaten diazu, maialen esan, amarri dazle. Eta Arkaizkano etortzen zait. Bai. Bai. Ez, hori egia da. Eva Domingo Otero. Hori adibidez ez dakit norren sentitzen dut. Nik ez. Errenterian jaioa, Trintxerpen, Azizen eta Donostian bizi da. Kazetari egonda idatzizko komunikabideetan. Haur filosofiarekin maintemenduta bizi da. Jo, berez humorezko saioa izan batzun. Bale, urrengoa. Urrengoa. Bueno, Maider Egues. Ha, begira. Bai. Habla, sate, 1000 dira hori tamalago. Bai, hau telebizan asko aritu da. Aurpegia ezagun egiten zait. Bai, erreportari bezala, de hecho, gaur egun dabil bibazueken erreportari bezala. Ah, bira. Bai, oso erreportari ona. Bain bibazuek saioan, hori xerratzen du bai. Bilasue bai sorgin elaratzan. Jaietan eta ora ere. Jaiak ere bai. Bai, bilbide luzea du. Bale. Urrengoa, Jon Garaino. Bale. Bai, hau Moriartiko, zuzendarietako eta idazietako bat. Niretzat, arrakasta eukidu, ze urbildu da asko
lorpen internazionaletara esan dezagun Oscar sarien hautagai bezala. Aizuta Moriartea dira hiru. Bai. Eta ze badago bakarra? Aiztea goenagan. Bai, bai. Bai, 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 bai. Markel Irizar. Bai, Markelek arrakasta auki du. Arrakasta auki du. Askotan. Askotan. Ba, beste batzuk ez dut auki arrakasta zentzu guztita. Ez. Mm-hmm. Markelek, bai, eredu Markel. Bai, bai. Men, fan bat daukazu. Bai, bai. Itziar ditu nio. Bueno, nire ustez esan degunetatik gehiena. Gehiena. Bai, itziar ditu nio superizar bada. Claro, bai, hemen ari gara bultatzen ezaguna delako. Dauka arrakasta gehiena. Ez, dauka arrakasta mundu guztiak erabaki du lako arrakasta dula. Gorka Urbizu, azkena da. Arrakasta dauka. Bai. Euskal Herrian arrakasta dauka. Bai. Bai? Bai. Baina ez du beti arrakasta izan. Osa, bere historioa bada pixkat arrakasta gutxinaka lortu duen pertsona batena. Bai. Pausos, pausos. Tipo honek, bere elkarrezeta guztietan, zerbait argi esan badu da, ez duela beti arrakasta izan. Janela hitza txertatzea gizartean, hori ja arrakasta da. Arrakasta, amaika pertsona, elkarrezketa duta, liburu batean. Bueno, eta oraintxe, azkar-azkar, bale? Beste saiakera batekin jarraituz, hau da, kreatibidad esea, bale? Wow. Ai, bai, oso ona, oso oso ona. Hau da, kreatibidad esea. Bale. Eta hau idatzi du Pixarren sortzaileak. Wow, Pixar bale? Animaziozko filmak ire ditu neko iztetxea. Hoixe. Bale. Beste Pixarrik ezagutzen badezu, abisatu. Bale. Baina Pixarren sortzaileak, bale? Eta pixkat, dijoan nola sustatu sormena eta zure enpresan, zure inguruan. Eta orduan, gomendioak ematen eta niri asko gustatu zitzaidan eta tragatu nun. Imaginatzen dut ez dela astuna, ze nahiko liburu mardula ikusten da, dela, bai. Baina ez da astuna. Nahiko praktikoa da eta oso interesgarria da. Piskatai nola, ezagutzezu barrotikan nola funtzionatzen duen Pixarrek. Vale. Ze pasatzen da, gustatu zitzaidan. Dago kotorreo asko. Nola kotorreo? Hola, saltxa. Bai, rollo Toy Story okurritu zitzaigun, geurenean... Bai, ikusi nunean farola bat funditua. Hori da. Bat, bueno, lako, ez da, a ber, bai... Irakurri duzu? Bai, baina, osa, hain itzen pentsatzen da, ez. Toy Story bat izan zen lehenengo aso egin zutena, eta izan zen lehenengo ordena egin zuen dako animazioa. Mm. Bale? Eta irazi zutun, Oscar guztiak. Mm-hmm. Bale? Eta orduan esan zuten, Toy Story 2. Eta ordu arte, Disney ateratzen zituen sekuela guztiak zijotzen bakarrik DVD-an. Osa, Rey León 2 ez dut ikusi zinean. Bakarrik atera da VHS. Baina nago egin zuten, ez. Ingo kalitatezko bat eta ingo dugu zinerako. Eskertzen da? Bai, baina kizituzten mobidatzuak eta kizituzten presaka azken momentuan eta kriston estresarekin, en plan denak lo egiten eur bertan. Bueno, ba, hor dago saltxa, ez? Hor dago saltxa. Bale. Eta hola kontatzen dut beste prozesu batzuk. Hala ere, Toy Story-tan esaten dute hirua dela honena, ez? Bai, eta, bak izte ez, beti jo nintzela, oza, hau irakurri nun, eta hau dago jatzita 2016an, uste. Eta gero jo nintzen, ba, bukatzen, ba, beste liburu bat erostean, normala den bezala, ez da? Bale. Eta zer topatu nun, versión estendida, liburu berdinarena. Guau, wow, eta erosi gintzen nuen! Bai, vale. Zeratik, kontenido aktualizado, oza, gero, oza, maseitik, hogeita inura, vale, pasadein vale, guztiarekin. Vale, vale, baina da eduki guztiz berria, edo ez. Da, hau gehi gauza gehi. Gauza gehi, ja. Oza, gauza batzuk errepikatzen dira. Bai. Eta orduan, are eta mardulagoa da. Bai, orduan, zer egingo dut beste honekin, hain naiz pentsatzen nori opari, zeini, ah. Etoriko zaio ondo liburu hau. Vale. Beraz, nahi baldin badezu, zuri oparitzea. Bidali... Bidali...